Barruan. Arratsaldeon guztioi ongi etorriak Euskal Herriko txapela FIFA 21 erakustaldira Euskal Herria Kirola elkarteak babestutakoa. Gaur Gamerauntziaren kanalean bildu gara, kirola egiteko bai, kirola etxetik, kirol virtuala. Eta noski, Euskal Herrian kirola egin behar badugu, derrigorrez futbola izan behar da, ez da nola ez, sale asko ditugulako futbola maite dutenak. Gainera egun berezia dugu gaur, abenduak 3, Euskararen eguna, beraz, kirola virtuala egiteaz gain, Euskaraz arituko gara gaur hemen, Gamerauntzian beti bezala, Euskaraz. Nire burua aurkeztuko dut, ni Maitane nauzue, Andromeda izenarekin ere ezaguna, Gamerontziko elkarteko kidea naiz, eta nirekin 3 gonbidatu berezi ditut gaur, alde batetik irudian ikusten dituzuen Ardo Beltza Twitchlari nafarra, eta Aritz ere bezala ezaguna. Eta erarekin Ekaitz berean aia, biak Iruñatik konektatuta, kaixo bikote, arratsaldeon. Arratsaldeon. Opa. Zer moduz, aspaldian ez zaitugula ikusi. Ja, azken aldian nahiko flojo lanagatik eta ez dugu hainbeste aukera izan konektatzeko eta, baina gaina guain tokatzen zait Atletikekin jokatzea, pixka tristea, baina gero personarekin ibiliko gara eta gustura. Eta hortik ere Gamerontziak komunitateko kide bat dugu, Asigara, kaixo, Azpeitiako Errealaren zalea. Zer moduz, Asigara? Bai, atzaldeon. Hemen txe, ondo. Pero Gokin badaki Ardo Beltza FIFAn trebea dela, baina zu zer moduz aritzen zara bideojoko honetan, Asigara? Ni oso, na? Oso ona. Bueno, orduan izango ditugu gaur partida batzuk, baina lehenengo mailakoak, ez da? Bai, seguru. Partidazos. Real... Bai, esan. Eurra emango diala arki, baina, ikusiko du, saiatuko ga. Zu, Asigara, Erreal zalea zara, Azpeitiko zara, baina Errealaren zalea, eta gaur 3 partido jokatuko ditugu, eta Osasuna eta Errealaren arteko utziko dugu bukarako. Horia. Jaipa pixkat igotzeko. Bai. Oso ondo, horretaz gain, hemen badaukagu Ardo Beltza, badaukagu Ekaitz, badaukagu Asigara, eta horretaz gain, Gari Infernu daukagu errealizazio lanetan, hor eskutatuta, arratsaldeon zuri ere, Gari. Kaixo, hementxe nago, iskutatuta bazpare. Bueno, zu lan trebea, lan bikaina ingo duzu beti bezala, eta tira, gaurko plana salduko dut, izango dira 3 partidu, nahiko simpleak izango dira, hasiko gara Atletik eta Eibarren arteko partidarekin, gero partidu horren irabazlea Alavesen aurka jokatuko du, eta bukaerarako Jaiparen partidua izango dugu, Osasuna eta Errealaren artean. Logikoa denez, etxapela ospatzen ari bagara, Euskararen nagunean, gaur soilik Euskal taldeekin arituko gara, ezta? Eta hasi baino lehen, Ardo Beltza eta Ekaitz, zerbait gehitu nahi duzu honetara? Zer esan? Bai, zera, bakizue, erakustaldi hau EH Kirolak abesten dula. Bide batez esango dugu, EH Kirolak egiten dula Euskal Herriko Kopa, eta Euskal Herria Kopa eta Euskal Herria Txapela, eta aurten ibili zeala injusto Erreala eta Osasuna horretan, eta Osasunak irabazizun, jangoikoak agintzen duen bezala. Eta, bakizue, EH Kirolak egiten ditula, 7 lurraldetako taldeak eta kirola egiten dula pixkate zabaldu, abestu eta sustatu, eta horretako ditu kopak eta txapelketak, oain aipatu berri duguna eta baita ere Euskal Selekzioen alde egiten dula ekimena, eta horretan engaiatuta dagoela, eta Euskal Selekzioen alde egiten dula ekarpen handia. Eta saiatzen dira ere, olakok sartzen txapelketa alternatibotan, eta olakotan alde neurrian, eta nazioarteko ordezkaritza lortzeko, saiakera horretan engaiatuta daudela. Bai, FIFA bideojokoan dakigunez selekzioekin jokatu daiteke, baina Euskal Selekzioa ez dago baliagarri. Eta, hori hasi beharko gara eskatzen elektronika hartzi, eta ez hori bakarrik, emakumezkoen taldeak ere gehitzea eskatu beharko diogu, badaudelako selekzioak uste dut, ezta? Baina futbol klubek ez daude, ez daukagu adibidez Atleti, ez daukagu adibidez Alavés,
Alabez, zu buruan daukazu argi. Baina erreala bai, ze hor dakogu, adibidez, kontxo baina Amaiur, sekulako jokalaria dago errealan eta atletiken ibilitakoa, por cierto, baina bueno, Donostiarra. Eta adibidez, ez da jokoan azaltzen, ze gaur, taldetan agertu beharko litzateke eta ez dago, orduan ere, emakumezkoen taldeak ere beharrezkoak dira. Eskerrak eman naiz dizkiogu EH Kirolari saio hau babesteagatik eta beno, guazen partiduak astera. Eta hasi baino lehen, agurtu nahi dut txatean daudenak, ikusten dut hortik Arkuso dagola zitalko ere, arratsaldeon guztioi, eta ikusten ari gaituzten lagun guztiei ere. Lehenengo partidu hau, talde gipuzkoar bat izango dugu, Eibar eta ere Aletik. Nork jokatuko du norekin? Nik hartuko dut Atletik, gogoz kontra, baina hala tokatu zaidalarik. Nik Eibar. Ados. Saiatuko gara Atletik leku honean uzten, Ados, eta partidu hau baino lehen gari, uste dut bideo bat daukagula prestatuta txapelketa edo erakustaldi honi hasiera emateko, ezta? Bai, baino ez dijoa, urrengo partidua baino leheno jartzeko aukera dauka, bale? Ados. Guazen lehenengo partidua ikustera. Zer espero dezakegu partidu honetaz hasi gara? Nola ikusten duzu Atletik Eibar hau? Disputa hoi hongo ala bentsatzenik. Bilon artin, aber zein ateatzean hobeto. Orain ikusten dugu gutxinez Atletiken 11 jokalariak, Villa Libre, nola ez, Williams, nola ez. Eta guazen astera, ez da? Atezaina jarri dut Nafarra bazpare eta zateatzen da. Hori sortea ekarriko izu, espero. Seguro. Bea, ze jaurtik eta jarra. Ongi goaz, bai. Bai. Oian xantzeto hori Nafarra, bai. Bai, horiek. Azkenean guztia lapurtza izkigu Atletik, baina bueno. Gurire bai, Ongi eta gutxillo baina. Besarkada bat Atletik zale guztiek. Horiek. Partidua hasiko da eta San Mamesen daukagu lehenengo norgehiagoka hau eta Atleti hasi da partiduaren lehenengo baloia mugitzen, baina Eibarrek azkar lapurtu egin du. Eta, ardo beltza saiatzen ari da, sartu du da, eta berriro lapurtu du berarentzat baloia azkar saiatuko da Eibarren ateraino mugitzen baloiaz. Nola sentitzen zarete, nola hasi da partidua? Oso asko ari zarete lapurtzen, ez da? Nahiko... Errauri besteik ez. Ali edana. Babeslan ona egin du ardo beltzak oraintxe bertan. Atletik agobeko... Osasuna banu. Epa! Eta, geldi ona! Gertu, Ikusiko dugu... Epa! Baizea. Arazo teknikoak ditugu? Antza. Orain berriro hartu dugu agertzen da hemen seinalea. Eta, badirudi ardo beltzak... ez dirudi. Uste nuen ardo beltzak jadanik kontrolean izango zula baloia, saiakera bat egiteko atean, baina ez, Eibar da, hasi gara da, gogoak jartzen ari dituena, baina, egonda saiakera bat, gola sartzeko saiakera bat, baina... Honik ere gogoak jartu ditut, baina, hoi baino ez. Defentsa ona da, ari dena ardo beltzak erakusten. Eta berriro ere, saiatu da... kornerra daukagu. Izkinatik bota du hasi garak eta ondo saiatuko da orain, aurkera dauka, baina berriro ia sartu du baloia. Berriro saiatuko du eta ardo beltza aurrera egingo du, ez atzera. Eibar, aizu hasi gara, oso ondo, ari zara, Ni esan, dona naizela. Hasi gara. Ia ardo beltza, defentsa, onda, zure atezain Nafarra ondo ibili da, Hoi da gakoa, besteik ez daukat. Ia ba, orain urrutira xutea egin du ardo beltzak eta Eibarrek berriro hartu du baloia. Moteran zean dabil.
Jadanik hainbat minutu pasa dira, ari naiz begiratzen erlojua, baina orain erlojua blokeatuta zegoen, edo nire, bai? Arazo, bai, pixka atariza Bai. izosten irudia. Bai, baina baita guri ere, nik uste dut, azken aldian, FIFA 22 eta zutenetik bugeatzen da pilo bat 21. Ez esan. Kasualidadeak. Ba, hori, bai, oza, azkenean 22 bultzatuko dituzte jokalari guztiak, bideo jokalariak. Pero 0-0 daukagu markagailuan eta irudiak izoztuta daukagu. Markagailua izoztuta eta irudia baita ere. Eta irudia baita ere. Jotik atea intzik, Ahí ba. Bueno. Sartuko beste behin? Vale, bai. Saiatuko gara bai. Txoin, honetako prestatuta neukan irudi bat, ontxe jarriko duana. Dala, arazo teknikoa, lastor itzuliko gara. Bueno, bitartean komentatu dezakegu zer moduz izan diren minutu gutxi hauek pasatu direnak. Nola ikusten duzue partidua? Ondo. Geldilla. Zerantzari, gabe. Geldilla. Bai, bueno. Sufritzen egin noratzean. Bastante sufritzen egin. Dirudienez, izotza agertu da Samamesen, izotza dago, hotz asko, eta partidua izoztu zaigu. Sekulakoa. Ia zer dioten hemen txatean. Bueno, Arkakuso horari da, komentatu du Alabez nesketan top dabilela, ere San Mamesen, ardo beltza dugula, porra 4-2 Atletikek irabaziko duela. Bueno, Arkakuso, claro, Nafarra delako, badakigu Arkakuso ere, baraina endarra dela, eta osasunaren alde, edo kasunetan ardo beltzaren alde egingo duela, ezta? Bai, dudik gabe. Etxeko kontuak. Bai, hasi gara. Bai. Oierazkue amaikak dio, Asierrek mai handia duela ikus dezakegula. Zer iruditzen zaizu? Gila horrei, gila zehoze. Ezion ordainduko hori esateko, Jose? Hori nereko harria personajea. Bueno, hortik ere daukagu Josu Merino ere hau Asierre esaten duena, ekarri dituzu zure fan guztiak, ezta? Afizion. Hombre, haizu, ardo beltza zerbait egin barko dugu, Arkakusoren laguntzarekin bakarrik ez dakit irabazteko gai izango zaren, Ja, errandiotan nahi sartzeko Twitchen, baina, a ber, sartu Twitchen? Twitchen, bai. Vale. Bueno, zuzeneko kontuak, FIFA 21ek komentatu du ardo beltzak, akats batzuk izaten ari dela azken alde honetan, FIFA 22 atera denetik, eta kasualedez, partiduko 10. minutura iristea agindazela, jai hartzea erabaki du, eta hemen txagaude, improvisazioan, beraz, lasai egon, ari gara antolatzen berriro ere partida, eta edozen momentu hasiko gara. Bitartez, zuen komentarioak ongi etorek izango dira, gure txatean, eta hola, zemoz maitane, segiro daukazue gaur Gasteizen, preskura? Bai, ari gara atxo txingorra izan genuen. Izan zen oso minutu bat edo 2 minutu izan ziren, Baskal orduan, eta bueno, geroztik hotza bai, izotza ez. Izotza ez momentuz, pasaden asteburuan elurra izan genuen, elur desente. Bai, hori, bai. Eta, bai. Eta beno, ia arrangatzen duen, ezta? Martxan jartzen den jokoa. Zer moduz ikusi duzu FIFA 22 jokoa, ezta? Komentatu diguzu baduzula? Bai. Aldaketa asko? Bueno, gehi egire ez? Osea, urteroku zehose aldatzea, baina ez gehi ezan ez eutxi. Baina urtero bezala, erosin ber. Gatibuak zarete FIFaren zaleak. Bai. FIFA 21 bezala FIFA 22an kromoarena eta hori badago? Bai, ez da? Igual, ez da? Bai, igual. Vale. Zuko jokatzezu? Zer nola? Kromoan mobila hori egitezu, nik ez dut egiten, irutzen zait rollo bat. Leheno bai, baina eske azkenin, osea, 2 azetako nazka itea iz dautzitek. Baina, bueno, ondo dago, egin esan. Denboi pasatzeko eta, bai, desente entretenio. Itzuli gara San Mamesera eta partidua hasi dugu berriro.
Guain serio dikoa. Aletik Eibarren aurka daukagu eta orain argi gehiago dago, bueno, argia daukagu, eguzkia daukagu zelai gainean, banatzen koloreak, ezta? Eta ardo beltza hasi da erasotzen, baina azkar asko hasigarak aurre hartu dio eta hor saiatzen ari dira. Beno, berriro aterako du orain Eibarrek, atzera bidali du eta ia ikusiko dugu ia lehenengo gola iristen den, eguneko lehenengo gola. Bueno, nahiko azkar eta hor gola, bai, Eibarrek lehenengo gola sartu du. Errepikak elenak, Kikek sartu du gola, Aletik 0, Eibar 1. Kike gaina osasunan, ez? Oida, por cierto, osasunan da ona, hain justo. Erabili du, kanta triunfala, osasunako jokalariarekin gola sartzea. Oida. Beno, Ardo Beltza. Lenokoa peiroketa zan, Zein izango da orain zure estrategia? Nire estrategia, pues... Gehiago pasatzea nik eta gero ikusiko da. Eta Eibarrek berriro bota du, baina ez du sartu. Ardo Beltzaren tartea da, Atletikekin saiatuko da lehenengo aukera izaten, erasotzen, eta ordoa Williamsek ez du lortu. Defentsa ona erakutsi du Eibarrek oraintxe bertan. Bueno, eta ni heldu naiz lehenengo batiz. Gero, bide batez, kontxo, ikusten bati moduzue, hor mapan ikusten dira, guztiak urdinez, eta horrela ez dago aklaratzerik, hor behan badago. Bueno, baina, a ber, borobilak eta triangailuak eskolan erakutsi dazizkizuen edo ez? Nei ez. Koloriakin bakarrik horren arazoa daukazu, bai. Letratakoa, hori da arazoa. Eta daltoniko aldi mazaroak nik eta gehiago. Zelaia, tatana, urdina, o, bueno, gorrilla, tokatzen zaizuna. Por cierto, galera tekniko bat, zuek jolastu zela, hemen badago daltoniko entzako aukera? Bai. Bitu. Bai, ez adibidez, League of Legendek badauka daltoniko entzako aukera bat, eta iruditzet, ez dela horren besteko implementazioa ez, eta ongetorri izaten dela, holako, zango nuke, ez gaitasuna ez da, baina holako, eske arazoa ere ez da, holako bizi berrorio, nola esaten da, oantxetetetako hitza. Kuriosoa da, baina badago, uste dut, Daniel Razela oain dira gutxi atea da jokalari bat esaten, bueno, esanez, zera, bera daltonikoa dela eta oain arte izkutatu duela, talde batzuen dakota, pues hoi, igual ze kamiseta jantze zuten, beak ez zuen desberdintasunik ikusten, eta oain arte izkutatu duela beldurragatik, igual taldeek ez zuten fitxatuko edo horrelako zerbait. Eta atera da, bueno, oain kontatu du. Kuriosa da. Eta Eibarren bigarren gola iritsi da. Bueno, Ardo Beltzak badaki asko, gauza asko daki futbolari buruz, baina eta oso adigabe entzuten kontatzen ditun guztiak, baina bitartean hasi gara Espositoren bitartez bigarren gola sartu du. Atleti daukadalako da, Bueno, baina esan dugu atezain nafarra zenuela, ez da? Hoi bai, baina gizajoak esan dugu egin. Beno, Eibar nahiko ondo dabil gaurko egun honetan, eta berriro baloia dauka, erasorako prestatu da, eta non daukagu baloia, kornerra daukagu, Pedro Leonek aterako duena, baina defentsa ona, Atletikeko atezainaren defentsa ona izan dugu oraintxe bertan, eta berriro kornerra ez daukagu atezainak baterako du. Ardo Beltzak. Tentsio pixka bat behar dugu Ardo Beltzak, golatxo bat sartu, ez da? Erresa dalakoen, ez da? Erresa bat nimazan. Errantzun, eta Rocket Leagueen zabaian zeona. Hori da. Bueno. Bakoitzak bere estilo propioa dauka bideojokoetan aritzeko, Bai. A ver, Beno, Ardo Beltza, Sunsetek dauka baloia, kontrolpean saiatzen ari da Hor daukagu Iñaki Williamsen gola, azkenean lortu du Ardo Beltzak gola sartzea. Zuretza dedikatuta, Maitane. Begira zen posik dauden Atletikeko jokalariak eta sale guztiak San Mameseko armaian
Zik, saltoka... Iñaki Williams, por cierto, Bilbon jaioa, baina rotxapeakua. Berriro ere Eibarrek dauka baloia. Atzera egin behar du. Bueno, lapurtu du Ardo Beltzak. Sanzet berriro baloiarekin eta hor Eibarrek Diopek lapurtu egin du. Bueno, asigara nola ikusten duzu? Nola iritsi zaizu Ardo Beltzaren gola hau? Arrun de agua fría, baina bueno, lasai. Hora, penaltia. Oh, Iñigo! mama. Nik gauza Bueno, esangoet, FIFako jokuak oso ondo kapturatuta dauzka jokalariaren kejak, Errealitatea bezala da, kejatu besteik ez egiten futbolariak, Hoi, rugbian, honezkio ja, gorriakin kabali antzinan. Bueno, penaltia daukagu, Expositok botako duena. Eta gola! Eibarrek penaltiaren bidez gola sartu du, 1-3. Hor bihotza. Asko maitu delako, Eibarrek bere zaleak. Eta, beno, San Mameseko giroa ez da osten. Bueno, bai, pixkat ikusten ditugu zaleak ez daudela inpozik oraintze bertan. 1-3, irabazten du Eibarrek Atletiken aurka. Eta 30 minutura iristeko gaude. Beraz, oraindik partidu erdia baino gehiago geratzen zaigu. Eta momentuz, bota Gari. Bai, esan behar nun, Arkusok ja porra ezin duela irabazi. 4-2 esan du eta 1-3 doaz, osea, Arkuso, kanporatua. Bueno, gara izaude Arkakuso zure porra aldatzeko, hemen ez gara zerretuko horregatik. Ez, porra parte hartzeakin asko egin dute. Azkenian komunitate laguntza oso berezi izaten da, batipat horrelako zuzenekoetan eta. Eta, ui! Geldialdi ona egin du Asigarak. Bai, corner zentre bikaina egin du, baino ez du lortu erremate egitea. Bueno, nik esan... Eskuine galetik binon. Esango nuke... Zentru giti guztaz Asiga. Ardo Beltzak jaso dituen golen ostean... Azerretu egin dela. Bueno, 4. gola, Eibarrek sartu duena. Ardo Beltza, zertan ari gara? Zagi ba, ostiko txoak emateizkite ekaitzek bitarten. Freestyle. Bueno, ekaitz, nahi baduzu, atxeden aldian aldatuko eta hartu zu kontrolak, Ekaitz terriblea da, osea, esan dugu, pasatzen bati dugu izango da, are perrago. Ikusiko du. Igual, bai. Igual nik utziko diote ekaitzi eta zakita, sigarak badin bauka txakurra, Ba, kontuz, txakurrak igual irazin koiota. Hombre, Asigarak txakurrari mandoak usten badio, aginteak usten badio, webkama jarri beharko du, mesedez. Bai, izan ez dengo txakur ekirolaria, ez? Hori da. Pena handiz ez dago txaurrika. Bueno. Ez dago txakurrik. Ia arrain dauzket, no aldi maituzu arraina jarri bitut. Arraina jarri dezakegu berriro arazo teknikoak baldin baditugu fondo bezala. Hoi da. Osea, kamera arraia jarri eta jarri, Fish eSports, ez? Horiek. Igual arraien kontra empater hartuko du. Beno, 40. minutua, 5 minutu gehiago atxeden aldira iristeko, eta, bueno, Eibarrek indartzu jarraitzen du, 1-4 irabazten du San Mamesen, Ardo Beltzaren txanda da orain, erasotzeko prest dago, defentsa ona erakutsi du Asigarak, eta gelditu du, bueno, gola, Raúl Garziaren gola orain txabert, gailendu egin da, Eibarren defentsan jokatzen ari ziren jokalarei, eta bilau daukagu markagailuan, eta orain bertan atxeden aldia izango dugu. Zena farbat, por cierto. Beste nefar bat. Bai, hoxe zabernean. Eta horrek nahi kontra jokatu zuen, txikitean. Raúl Garziak? Raúl Garziak, bai. Paroako azo eman altzizkiano. Ni artezaina nintzen minean. Eta, ikaragarria zen, flipantia. Bai, ez? Bai. Eske hauek... Bai, osea, 9 urte genikun eta ja guraso guztiak ezagutzen zuten. Jokazte hurra gure dut, hostia.
Minutu bat gehiago, daukagu atxeden aldira iritsi baino lehen. Eta ez daki denbora, ez amaitu da lehenengo zatia. 2-4, Samamezen, Atletikek galtzen du Eibarren aurka, eta ikusi ditzakegu zenolako aurpegiak dituzten Atletikeko zale bilbotarrek, ezta? Bueno, ze valorazio egiten duzue, hasi gara, oso ondo hasi zara. Bai, hasi bai, baina, bueno, ondo, oingoz ondo. Itxaropena daukazu lehenengo partidu hau irabaziko duzula, edo oraindik sorpresaren bat egon daitekela uste duzu? Irazteo intentzioekin, baina, ojo, ikusi hon bezala, ja sartu izki bigol, da eozei momentutan. Oain ateako dugu, osea, arma sekreta. Bai, los revulsivos. Los revulsivos, bineon... Lako arma. Utiko dio got bat. Ea gure aldekoa, bineon, ez dut bate esperantzaik. Bueno, esagatuko naiz, nik. Ja, baina, bueno, itzein dut, nahi, komentatuko dut nik, eta berak egin dezala ridikuloa, listo. Vale, pues, oso ondo, orduan, ekaitzek hartuko du Eibarren, Atletiken kontrola, eta Ardo Beltzak komentarioak egingo ditu nirekin. Oier askue amaikak txatean esan digu, Asier webkama jarri. Horrela. Ez dauket. Baina goratzen. Jarriko nuke bestela, baina tamales ez dauket. Urrengo baterako prestatuko dugu dena... Bueno, hobeto ez, beste era batera. Gaurko prestaketare, nahiko komplexio izaten ari da, eta ikusi beharra dago, FIFAk eman digun arazotik aparte, dena nahiko ondo guazela. Baina, bueno, arazo teknikoen pantalla ikusteko balio izan digu, ez da? Oire, nahiko grazioso izaten da. Lako kalitatea. Polita da ikustea olako bat, tarteka. Ara, baina zeik ez du, baina zuk nogen ikasi ez du. Ikusi duzu. Baina nahi gabe egitez, ez da? Bai. Honek egiten dut, eta... Botoida nahi eman da, venga, ez? Bai, hoi da, lagun batek Street Fighterrekin egiten zuen bezala. Bai, eta okerrena da gero irazite, bueno? Street Fighter rementzat. Edo beti zea berdina, ez? Axillo berdina. Bai. Joystickei bueltak eta botoia, joystickei bueltak eta botoia. Ekaitz nahiko indartzu, hasi da bigarren zati honetan, eta hainbat aldiz erasotu egin du. Baina orain, falta bat daukagu, bai, ezta? Bueno. Tarjeta horia jaso du Inigo Martinezek. Ai, Inigito. Horrek realean jolas esun leheno? Bai. Vale. Esa, ikusi dizena eta, sonatzen gauza bakarra hori izan da, horrekin dana esan. Horrekin, bastante polemika. Pedro Leonek bota du baloia, eta gola, bai! Ez? Zer gertatu da? Bai, gola sartu da, bai. Beno, Ekaitz, zure lehenengo gola hartu duzu, eta tira, oso gogoradia hasi gara, ez dakigu Eibarrek sortea bekartzen dizun edo, baina oso ondo, 2-5, Samamezen. Gipuzkoarra eta... Claro. Eta ikusi dugu ya... Gipuzkoako herri itxusi batekoak esan berra do, Polita oso. Eibarrek bauka bere xarma. Marrun. Kotxeekin sartu alaiz barroa, kotxeekin ibili alaiz barroan Ardo Beltza. Ez dela esan hori esango, hoi nik esatit. Nik ez dakitzuek Miranda de Bron egon zareten, baina... Bai, baitare. Ni Elgoibarri ikastea da Elgoibarri ez politxe esateana, eta ja Ibar pufa. Ez. Bi herri horiek pena mateie. Ez que, a ber, zenak esatea. Ia azpeitiarra izan da, bestia Iruñakua, eta ni Zaustarra, a ber, konparatuko dituk. Ez, bineon jendeak konpentsatzen du. Bai, osea, igual herria ez da oso polita, baina jendeak konpentsatzen du. Hori bai. Jendia, eskera jende hona da hon. Ze bestela ja... Bueno, eta hemen hitz egiten ari ginen bitartean, Eibarrek bere 6. gola sortu du, Asigararen 6. gola. Ekaitz, non zaude? Hor zaude jolatzen ala pilota automatikoa jarri duzu? Nik uste dut pilota automatikoarekin zegoela, nik hartu ditut beste bin mandoak, ze uste nuen nik baino gehiago itzen zula, baino gauza bera itxeko. Zain hobeto egin dut. Baitzea. Honetu. A ber, ez da nien badu txarter korre ikusten Martinezek. Kontuz, defentsa ona, Ardo Beltzarena, berriro hartu du pilota eta baina, berriro errekuperatu du baloia Eibarrek, azkar. Eta beste eraso baterako prest dago, defentsak
ondo jokatu dute kasu honetan, Atletiken kasuan, aurrera eta urrun bidali behar du baloia, saiatzen ari dira Eibarreko defentsak despistatzen, baina zaila daukate, oso ondo ari delako, hasi gara. Ikusten ari naizenak gogorazen dit, nire playeretako urtiak. Alegia, aurrea jun, baloia galdu, bestaldea etorri, baloia galdu, aurrea jun, baloia galdu, eta hola, partidu guztia, zoitxarra ginen. Ai, ama. Ai, ama. Zaiza iradokitzen. Gu ere bagarela. Edo behintzatu. Keba, ez nun hori esan. Ez nun hori esan nahi, keba, konfunditzen aizeate. Kontu, Eibarren zazpigarrena, eta gol! Bai, gola! Bai, bueno. Batxutan ez dut ondo ikusten nora doan baloia, Kikeren beste gol bat daukagu gaurkoan, eta Samameseko aurpegiak ez dira onak, ez dira bat ere onak. Bi zazpi. Bueno, gol hau oiarrazko dedikauta, eskerri asko etortzatien nahi ikustea, eta, bueno, hoxe, iretzako hau. Bai, Asierren zaleak ere guk maite ditugu, eskerrik asko pasatzeagatik eta txatean komentarioak usteagatik. Eta bigarren zatiaren erdialdera iritsi gara, Euskal Herria etxapela honetan, eta izugarrizko partidua ari gara ikusten, 2-7 Eibar oso boteretsu, eta 8garrena sartu du. Bai, mezu bat utzi dute, oraintxe bertan, Josu Merinok, eta neize, hemen dana ematen nahi nau, ireatik ta. Hau, iretzako, Merino. Golak egon dira, Merino, lasai. Eta egongo dira. Nik ustez faltako dira lagunak dedikatzeko golak. Lehenengo komentario batikan ez duen esan nahi, zoik txarra zatenik, gauzat esango zut. Ni jolasten hariko baldiman itzan, 2 sortzi ez, jungo ginen, 0 eta 30 rolakon bat. Ekaitzek apurtu du dinamika, bai, gauzako ez zijoazen esan gaizki eta hartu du eta... Oin berriz agira bera, Eta zer gertatzen da, eskuak libre. Zaitezu, hoi zer? Ez ikusten, ostia. Ez ikusten, baitea. Ez da bat ere ikusten, Samamez gaizki ere ikizuten, ez daukagu argirik zelaian. Beno, eskatu Ardo Beltza 2 partidu geratzen direlako eta hoietako bat Osasunarekin jokatuko duzulako. Hoi dalde ona. Eta ez dut presioa sartu nahi, eta Osasunarekin jokatuta ere 2-8 amaitzea. Utziko idatu hartzen glorioso maiten, edo nahiago zu hasi gara kartzela. Arazorik ez, hartu nahi duzuna. Bai, hemen ez da problema ikan. Gainera, uste dut partidu hau Eibarrek irabaziko dugula, eta zuek erabaki beharko duzue urrengo partidua Ipuruan edo Mendizorrotzan jokatzea. Printzipioz nik antolatzen dudalarik izango litzateke Mendizorrotzan, ez? Hartzen baldin badut nik glorioso. Bai, horiek. Eta geho, claro. Hotza pasatzea. Bai. Bueno, baina kio postrako patata batzuk. Bueno, ez te gutxi. Hoxe, nik batzen da Rudiko partida area jolastea jun, trako beti patata minak. Rubi gaina tercer tiempo gien. Hoxe, Kirolona elegitu nian, Rudbi ja. Bai, aukeatzen zainin berriki. Hoxe, danak hor futbolista, estrellitak etola, eta gu, irugarren denbora, zerrikeia jatea, zerbezak, lagun girua, bueno. Ambientea ramontatzen ju. Gari, baina zen patata jaten zenituen Gasteizen partiduak jokatu ostean. Atentzen zitutenak eta aurrengoak, tabernetan erabaten ziguten da zean guztia jate ginen. Baina patata Herriosar erara, egosiak, fregituak... Ez, patata minak. Bai, no, be. Zu baina asko, be. Baizea. Patata minak eta behin patata Herriosar erara ere bai. Baina, bai. Base esan patata. Zuk hautatu zenuen Kirola edo tercer tiempoa hartu zenuen. Osea, zure... Dana bat da, irugarren denbora eta partiduan bat da, baita ere, jolastu inberda. Zein dozu ekaiz, ostia, bai. Horretik ez dagoela, Ja, karo, baina... Kontuz aletik, bestela Eibarrek gola sartuko dizue, 9.
eskerrak defentsa ona eta tesainonarekin ibili zaretela, Bai. baina hasi gara uste dut ez duela utziko erasotzeari, beraz, kontuz. Valentziaga baloiarekin, nolaskoaini pasadio baloia, eta Pedro Leonek lapurtu duela, ez, baina orain jaso du baloia, Korrea aurrera doa, atezaletikeko atezainaren aurrean kokatu da, eta 9. gola iritsi da. Asko zabea. 9. gola Rezioren eskutik, eta minutu gutxi batzuk geratzen dira azkenengo minutuak jokatzeko, eta bukaerara iristeko. Ardo beltza, Kaitz, zer moduz ikusten dituzu azken minututxo hauek? Primeran, txalotu beharrekoa, zalantzarik gabe, zaletuen rollua, begira, hor daude oaindik, ez dira etxera joan, 2:9 eta hor daude armaietan, eta animatzen. Bueno, hori Gasteiz izango balitz, jadanik utzik egongo lirateke armaiak. Horin remontada egiten da. 2 minutu extra izango ditugu, sartuko du 10. Hasi garak, nola ikuste duzue. Ui, gelditu du. Azkenengo aukera izango dela esango nuke hau. Eta ez da sartu, baina beste korner bat izango dugu, orain partidua amaitu baino lehen. Eta berriro gelditu du, atezainak, eta amaitu da partidua, amaitu da etxapela FIFA 21 erakustaldi honetako lehenengo partidua, eta Eibarrek irabazi du San Mamesen 2-9 Athletic Bilbaoren aurka. San Mames bete-beteta egon da partidu honetan, eta zorionak hasi gara izan duzun garaipen honegatik. Eskerri asko. Egarki hasi gara. Oso hasiera potentea izan du erakustaldi honek, pixkanaka goruntz egin duena. Momentu batean pentsatu dugu Ardo Beltza eta Ekaitzek behar bada tentsioa gaitzeko moduan zeudela, batez ere 2. gol hori sartu dutenean, baina gero erabat jeitsi egin duzue ritmoa, eta tamalez 2-9 amaitu duzue. Bai, esan Ekaitzek aportu du ritmoa. Osea, bazegoen ja biderauta eta Seguru. hori gertatu da, hori izan da arazoa. Gainerakoan bazegoen nahiko bi. Bueno, hasi gara. Zure zaleak dituzu txatean, Josu Merinok dio, hemen dana ematen hainauk ireatik da. Josu Merino, akigu horari zarela asko animatzen azier, ezta? Eta beno, ia orain beste golen bat daukan Asigarak zuretzako. Leheno bat dedikau diot behai, Mhm. Así que no se queje. Bueno, hemen, hau da, nor maite duzu gehiago, aita edo ama, jeloskor jartzen dira eta denontzako golak egon behar dira. Nor jarriko eta aurrenari glorioso maitane, zuk esadazu. Egia esan ez daukat bateririk ere. Nik Alabesi buruz dakidan gauza gutxienetarikoa da nor den taldearen jabea. Hoi ezagutezu, hoi kuadrillakoa duzu ego? Ez, kuadrillakoa ez. Ni kirol kazetaria izan naizenean eta izan nintzen garaian saskibaloian, noizbehinka zona mixtan ikusi nun jabea. Eta beno, oso altua dela esan dezaket. Baina ez da, hau esan dezaket, ez da ex-kirolari edo ex-saskibaloi jokalari en artean gehien impresionatu nahuena bere tamainagatik, bere altueragatik. Eta, beno, Mendizorrotzara joango gara, Paseo de Cervantesen kokatuta dagoen estadio honetara, eta imaginatzen dut orain gaur egun daukagun estadioaren irudiak izango ditugula, eta ez udaletxeak egin nahi duen udaletxeak baino gehiago kerejetak nahi duen makroproiektu horren bertsio
berria, Hori ze aurre aldi ju azkenin, eo? pandemiagatik blokeatu zuten proiektua, eta uste dut, gogoak dituztela, baina, bueno, Kerejetak ere bere unibertsitatea ireki nahi duenez, ez daki diru egongo den guztirako. Eta hasi da partida Mendizorrotzan, Gasteizen, Alabez Eibarren aurka. Alabezekin Ardobeltza eta Ekaitz, eta Eibarren kontrolean hasi gara. Partidu oso handia irabazi ostean San Mamesen. Beno, momentuz lasai hasi gara, bata besteari baloia lapurtzen, eta Ardobeltzarentzat aukera dugu hemen, 4 minutu pasa ostean, partidaren lehenengo erasoa iritsiko da, eta kanpora joango zela zirudien, baina ez Eibarrek azkenean baloia hartu du, eta berriro ere Ardobeltzak lapurtu du, eta hor dator lehenengo erasoa! Eta gola! Eta ostean gola! Lehenengo gola! Epa! Ez du balio izan golak? Ez, jokoz kanpo. Bueno, suerte txarra, Ardobeltza, pasatze batzutan. Bueno, beste aukera bat Ni parrindea, baina, Ardobeltzaren jo. Epa, txilena. Oie, Ibarren asko ikusten da. Txilenak eta defentsan. Epa. Beno, Ardobeltza, beste eraso bat, eta bueno, Asigarak bere defentsak lanean jarri ditu. Eta hortxe ari zarete, Eibarren atearen aurrean, jotake, eta, bueno, pizkanaka, Eibarrek saiatzen ari da baloia Alabezen atera bidaltzen, baina defentsa onarekin ere ari da, eta Ardobeltza. Igartzen da bai, ja, glorioso beste gauza badela. Bai, hiriburuaren gauzak, ez da. Hiriburua barkatu, baina hiriburua gurea da. Eta Eibarren lehenengo erasoa, eta gola, 0-1, Mendizorrotzan. Kikek ez dibarkatzen. Ezpa? Bueno, hainbat gol sartu ditu Kikek, San Mamesen, eta lehenengoa ere iritsi da Mendizorrotzan. Patxekor flojo, Ja. Ba, bueno. Gaur gaina Naparru neunek, ez? Zein? Naparra neunez aldek. Bai, jakina. Zorionak. San Francisco Javier, mila esker. Horiek. Batean diote, Josu Merinok, Asier oso jaurtitzaile ona da, hirukoak sartzen zituen jolasten zuenean. Asier, hirukoak saskibaloian? Bai. Ezke ni fola ikusti da joatzik bai, baina... Osea, PlayStationi joatzeko bai, baina gero joatzeko benetan enaiz oso ona. Orduan NBA bika partiduren bat antolatu beharko dugu. Ufa, baita, hortan eona, danin ona, danin. Bai, ni zaskin joatzen nun, azpeitin iraurgin. De hecho, Gasteizea behin baino jotan junda daude, Baskonian kontra joatzea eta... Araberriren kontra agian ere? Baita. Ararrin kontra irazi baino, Baskonian kontra jata. Kistona jasota, etxea guztua. Zuk aurkaria distraitu, nahi jokatukot. Itzein, Hori teknika zan, nahi egina. Meritxigarren minutura iritsi gara, Alabezek 0-1 galtzen du etxean, eta berriro ere Eibarrek aukera izango du gola sartzeko, atera iristen ari da, baina Ardobeltzaren defentsa neka ezina da, eta ondo lortu du baloia ateratzea, eta berriro jarri da Eibarren atera bidean. Baloia galtzeko aukera izan du, baina ez mantendu dute, eta Eibarrek lapurtu du, eta oraintxe bertan berriro Ponsek errekuperatu du baloia. Eibarreko atezainak baloia bota, eta berriro zelai erdian gaude. Eibarrek erazotzeko asmoa zeukan, baina azkarrazko Ardobeltzak baloia kendu dio, Joselu dugu baloiarekin, eta bakarrik dago atezainaren aurka etorri da. Bezla, eta
Kale egin du? Bai. Horia, falta. Brianen falta izan dugu, eta bota du atezainak baloia, Rodriguez entzat, Bigarrengo Ilorain, partida honetan, Ardo Beltza askoz ez ere hobeto ikusten da, gauza garbiagoak egiten eta aukera hobeagoak lortzen eta markagailuan ere, naiz eta gol bat sartu, ez da leheno bezala, Ez? askoz ere zurrunago jolatzen ari da orain. Ez dakit dan, asier distraitzen nahi gelako, pixka bat nahita, o, de repente, leheno zai izan, disimulatzen nahi izalako, Oire badak esatia, beste taktika, Jo, azkeneko partidadako sorpresa izateko. Gero, osasun hartuta egon jata. Ai, Zazpita hau- txirazte zitegenin. hemen orain ari gara berotzen. Hau erakustaldiaren beroketa da eta benetako partidua izango da finala, Osasuna eta Errealaren aurka. Eta iritsi da oso ondo Ardo Beltzaren lehenengo gola Alabesekin. Ospatzen ari dira jokalariak. Ponsek berdindu du partidua bat. Euskal Herria etxapela honetan, Euskal Herria kirolak babestutako FIFA 21 erakustaldi honetan, bat, 30. minutuan gaude, beraz 15 minutu lehenengo zatiaren bukaerara iristeko, eta Garziak dauka oraintxe bertan baloia, Jotarekin jolasten ari dela, eta garren gola sartu du Ardo Beltzak hasigarari. 2-1, lehenengo aldiz, FIFA 21 erakustaldi honetan, Ardo Beltza markagailuan aurretik jartzen dela. 2-1, Joseluren gola izan da 32. minutuan. Eta, bueno, Mendizorrotzako zaleak berotzen hasi dira. Mendizorrotzan magia izan da. Bai, Nik uste dut kulpa guztia atletikek dakala, Beti bezala, Ez baina... esan nahi binen, guk horri etxean deitzen diogu efekto miribilla. ez, baina, bueno, erratu behar nintzen pixka bat, hendik. Eta, bueno, eta neurria ere hartzea, ze jokatzetunean horren igualdien aurkari baten kontra, oso bestelako izan daiteke, eta igual... Eta, bueno, eta distraitu duzuela songi, hori esan gerra. Ez da nahi tain, keba? Ez da izan horralea. Garzia baloiarekin eta urrutetik bota du eta gola sartu du bai, ez da bai, gola daukagu. Berdindu eginda partidua Garziaren golarekin, 37. minutuan, 2-2 Mendizorrotzan, ikusiko dugu, ia nola iristen den partidua atxeden aldira, 37. minutuan gaude, berdinketarekin Mendizorrotzan. Haitu esaten nula, neurria hartzen ari nintzaiala eta esan du, baitzea, Hoxe nintzen pentsatzen ointxe bertan. Komentaio oso afortunatu izan dela justu momentu hortan. bai. Hasi gara, ze trikimailu daukazu hor gordeta. Ufa. Zait, Egile esan pixke aiza dartzen neurria hemen da. Ni ez da, lehenengo partidotien biharrengoa mejoria ondila inaiz ikusten, Iruarreun ez da izein berrite? A ver, gaina Osasunakin. Hori, Horregatik, Boni relain, ojo. Ja, Beroketa. Egia. Eta zueke Mikel Merino, nakazte, beste nafar bat hor punterua. Ba, Remirore bai, eta Eta Remiro, egia. Aiene bai, Bai? bai. Esango nuke, dano Nafarra garela, Ondala, 1500 urtean nola baginan. Bai. Eta atletiken herria bai badira. Bai, ala izatea. Ba, nahi hori beti iruditu zait, ulertzen zergatikan jokalariak joaten dira, talde handita, diruagatik edo nahi dutelako ikasi edo behien zea zabaldu, nola esaten da. Baina, ez deten ulertzen da zergatikan diru gehiago dakanak dana eraman berdu, Pixka bat, beti iruditu zait hori esango nuke kontrajarria, igual zuk talekide... Bai, azkenean, esaten da merkatua da, baina, ez da egit. Diru gehiago bali mekazu, fitxatek eta hobeagoak edo diru gehiago bali duten fitxaketa egitea dauzkazu, diru gehiago eskaintzea dakazu jokalariei, orduan ez da egit. Iritsi gara atxeden aldia eta berdinketa Mendizorrotzan 2-2. Ardo Beltza oso indartsu hasi du partidua eta
eta buruan jarri da, baina hasigarak berdin du egin du, eta beraz, irabaslea zehaztuko dugu bigarren zatian. Beira estadistikak, zera 6 aldiz bota dugu atea, eta... Bueno. Utziko diet ekaitzi, eta gertatzen da noain. Ah, bale, ezberdintasuna ikusteko. Osasunakin ez diot utziko igual, baina... Bueno, estadistika aipatu dezula, Ardo Beltza, 6 aldiz bota ezu, baina hasierren bi eta bilak gola, orduan, euneko presizioa, Bai. Jaini berri. Bat ez deina soberan, ez dakit. Bai, hor dago, existitzen da. Geldialdi ona egin du Alabesek, ez dakit ez da ze partidun gauden. Eta bigarren zatia hasi egin da, orain Eibar dugu erasoan, Laguardiaren baloiarekin, eta gola! Gola daukagu, 2-3, Eibarren 3. gola, iritsi zaigu, bigarren zatia hasi ondoren. Ikusiko dugu. Ekarri dute, ekaitzen telefonoekin hainez, hortaz, ekaitzek esaten baldin badu, ekaitz pakete... Hoxe komentatzen nikoa justu. Eta Lasto Txapelei eskerrak eman, raid bat egin digula. Mi esker Lasto Txapel. A ver. Hau, beroketatzen. A ver. Joko ezkan pasean behir nungi. Ikusi, ninekien, hau. Haupa Lasto Txapel, eskerrik asko raidori egiteagatik. Athletic Club. Lasto Txapel, albiste txar bat daukagu zuretzat, Atletikek 2-9 galdu du San Mamesen Eibarren aurka lehenengo partiduan. Zorionez zuretzako, ez zeunden ikusten. Hori da. Eta laugarren gola sartu du Eibarrek oraintxe bertan. Ardo Beltza, ekaitz. Behar dugu hemen edabe magiko bat edo zerbait. Ez daki bada. Ni txatarekin ari naiz, ekaitz naiz eta partida pikutera bidaltzen ari naiz. Gustatzen zait. Autokontemplazio hori oso ona izan da. Ekaitzuk ezentzun besteek esaten dutena eta kontzentratu jokoan. Bai, ez baitzen, orduan. Entzutun pizkete. Ojito. 55 minutuan gaude, Alabesek 2-4 galtzen du Mendizorrotzan, eta Arbilak baloiarekin, eta urrutira bota du. Hoi ni baino akau gerra de, Mega, benio, hoi de bota ahi. Bai, ensaio, ez? Ba, hoi de, ensaiotzeko bai, gora jo. Dio pentsan da orain erasoan, eta Duartek lapurtu du baloia, korrika saiatzen ari da ekaitz berriro erasoetzea ahalegintzen, baina Oliveirak kendu dio baloia. Diopek berriro ere galdu du eta ekaitzek gauka kontrolpean. Bueno, kontrolpean, hor txortxe da. Baloia oinetan behintzat badauka. Eta kindarak ez zen kontrolatu hau, Txutatu du baloia eta atearen gainetik bidali du. Nik galdera tekniko bat, nik FIFA nena jolastu, bueno, ondela urte pila bat, ibili nintzen pro eta olakotan, ondela esango nuke 10 urte hola, ez? Pro fuerte zegoenean, FIFA baino. Hemen jokalariak nekatzen dira, eta estadistika hori geiste joaten da, edo nola dijoa? Bai. Bai, osean, partida aurrea junala, mantxua ito bekorrik eta hori dana? Edo, desean, igual espreina ito nekatzen da, baina gero errekuperatu dute bizitza pizkat eta... Osa, de hecho, behien azpien eskuien dezkerrin izena ikusteien... Bai. Hortan, goien marra urdin ba bezala, zeok. Bai. Ba, hori dek, resistentzia bezala. Eta hori gastatzen baldin kambio eskatzen dute? Kambio ez eskatzen, baina gutxi joite korrika. Makalo eta... Eskatzen zaketen, baina ez, zuk esan berdi ez bateatzeko. Bale, ez jakiteko, natzen, nola, mekanikari ez nekin implementatu zegoen, edo existitzen zenik edo lako bat. Ondo ikusten dut, estrategia moduan edo, ez? Azkenean horrekin, zenbat korrika egin da hori bai, pixka bat kalkulatu berda, ez? Bai, kasu enten ez du asko importaz, bueno, kasu enten ez du asko importaz, jokalari guztiak dielako igualak. Bai, hori da, bai, 90 estadistika dutelako, ez? Bai. Baina normalen bai, igual bakazu demagun Messi edo Mbappe edo lakon bat, eta nekatu iken badin bazaizu, agarren zo bat dakazu.
Bai. Horiek da. Eta jokalai bagoitzek, behan resistentzi estadistika diferenti zeukek. Hoi da. Eta batzu Bueno, gobi, beste batzu txarro. Hartu duain berriz mandoaz, ekaitzik egin duen Bosgarren, zuloarekin da. bosgarren Ja, gola espero, jaso du Alabesek, Ekaitza kaso, ekaitza. Alabesek eta ekaitzek. Garziak pilota zeukan eta tira, bera izan da gola sartu duen azkena. Defentsa ona ari da Alabesek egiten, oraintxe bertan. Baina Eibarrek jarraitzen du, gogoz erasotzen. Txatean, Lazo Txapelek jarri du. Nortzu dira Messi, Mbappe eta bar. Euskal jokalarien aurrean, utxaren urrengoa. Bueno, hortxe, ongo dia igual. Bueno, bai. Hombre, aurrelarik eta... ni... Justo beira, femeninoan esaten genuen aleno, osea, hor badao Amaiur eta, golegile, bikaina atea zaigula guain. Baina... gizonezkoen artean, aurrelaria, ni. Bueno, bai, baina... Emakumetan, sarautzen, ez balen banago oker, bi jokalari egon dira, edo badaude, maila altuenean jolasten, o jolastutakoa behintzat, bat, ez balen banago oker, Oiane izena zuen, ni baino urtete zarragoa zen, bueno, da, biziri dago lata, eta ez zuen denbora gelditu. Zer? Eta ez zuen denbora gelditu. Denbora? Igual dio. Osea, zu baino zarragoa dela, beste egal. Bai, urtete zarro hola ustetala, gaina nekin bate ikasitakoa, Lasaien, eta horrek ustet Bartzelonan jolastu zuela bere garaian. Bartzelonako emakumen zean, espalen manago okerre, eta bestiak realean jolasten zuen. Izen eta zenez goratzen noain. Baina bai, niko zea badago, hemen zarautzen badago de batzuk, bai. Bueno, realean jolastu zuen beste batek, bai, ez? Gio Alabesen bukatu zuenak, o dagoenak. Mutil. Mutila. Arauztarra... Bai, hori ziretzen etorriko. Bai, ez da, urte bete intzun eta gio beste ekipon batera moitu zuten, olakon bat. Juriren zalda, Zarauztarra. Zein? Juri. Bertxitxe. Bai, hori bai, nik beste ateatek genituan, arrazoiakak, bai, Juri bai. Bai, pixka tonto nitxok, gaur, ostiralaek eta... Gaina puentia horretik eta... Bueno, gaur eta egunero, baina eskusa horrekin. Bizei daukagu markagailuan, 80 minutuan gaude, 10 minutu, partidua amaitzeko. Bizei, Alabese galtzen du, Mendizorrotzako giroa ostu da. Gaur ez daukagu elurra, Mendizorrotzan, baina hala ere taldeak erakusten duen indarrak... Zeizan deko hori. Patxekoren erakustaldia. Vale. Baina Alabesek ez da ari indarrez jolasten etxean. Bai. Lazo Txapelek jarri du Irene Paredes. Atletiken jokatu zuen eta orain Bartzelonan dago. Adibidez, emakume... Bai, Parisen egon zan eta supercrack. Bai, oso ez. Garra estalda. Usteat. Lazo Txapelek adetzen du ia Gasteizen beti hotxa egiten duen, baina ez da horrela. Neguan Severia delako, baina udan Liberia delako. Bueno, nien dara bihazte junitzen da hotza, bentset? Así que ez da egit, ba. Ba, ez que negurako oseak itzari dituzte. Kale faxiluak, kalekuak eta horratik garen tegota. 86. minutua, daramagu denboratxo bat golak ikusi gabe, Eibarrek bere 6. igo markatu duenetik, eta orain bandatik aterako du Eibarrek, ikusiko dugu ja beste gol bat sartuko duen partidua amaitu, baino lehen, 2-6, uste dugu Alabesek Atletikek baino hobeto amaitu dezakela partidua, baina... Bero bai, bukatuko du, hobeto, minututxo bat geratzen delako partida amaitzeko. Eta ardo beltzak orain, erasoan ari da, Kordobarekin ikusiko dugu, azkeneko gola sartzen duen, eta ez, Korrearen defentsa, Korrea nahiko nekatuta iritsi da.
erresistentzia gutxirekin, Ponsen txanda, eta lapurtu du Eibarrek. 2 minutu, oraintxe amaituko da partidua, 2-6 norgehiagokaren amaiera honetan. Eta bukatu da, bigarren norgehiagoka hau, 2-6 Mendizorrotzan galdu du Alabesek Eibarren aurka. Eibarrek 2 partidu irabazi ditu jarraian, lehenengoa San Mamesen eta bigarrena Mendizorrotzan. Zorionak hasi gara zure bigarren, kopa eta guzti irabazi du Eibarrek. Hola, bai, kopa irabazi. Nah. Eskerri asko. Zona mixtan gaude, Ardo Beltza eta Ekaitzekin. Zaida zuen, nola ikusi duzue partidua? Ez da gaizki hasi, baina gero honek hartu mandoa eta pikuta bialiu. Zein izango da zuen estrategia 3. partiduari begira? Ni estrategia da, Ekaitzi mandoa ez ustea. Eta asierrek arraiai jarriko jo mandua. Bai. Egile esan igarri da, Ekaitzen mandu hartu nien. Gari, 3. partidua hasi baino lehen, ez dakitia posible dugun prest daukagun bideoa ikustea. Bai, prestatuta daukat. Gero partida zein leheno jarriko dut. Ados? Gogoratu nahi dugu FIFA 21 erakustaldi hau EH Kirola, Euskal Herria Kirola elkartearen babesarekin ari garela antolatzen eta eskerrak eman nahi dizkiogu. Eta momentuz, 2 partidu oso interesgarri ikusi ditugu, San Mamesen eta Mendizorrotzan, bietan Eibar izan da garaia eta orain antolatuko dugu benetako partidua, beroketak ikusi ditugu eta orain bai Osasuna eta Errealaren aurkako norgehiagoka izango dugu Reino de Navarran, ez da? Iruñaraino joango gara. Reino de Navarra bazen aspaldi, guen ja beste behin El Sadar. Adarrez. Berriro El Sadar. Bai, bukatu zen babesle hori eta guen El Sadar beste behin. Orduan El Sadarrera joango gara. Eta prest dugu partidua, esan? Ez tamalez, jokoan ez dago. Ez da iguala, ez da Mendizorroza bezala, benetakoa da, baizik eta, benetakoa, iguala da. Beste honetan, ezakite, zelai random bat da, zeigabe. Baina bere zelaiak ez ziren ekipoko hori, edo kasu batzutan bai eta batzutan ez? Gehien, askotan bai, baina batzutan ez, eta zuen kasun, ez da. Eta arrazoiren bat dago horretarako? Nik uste dut igo berria zelako eta oaindik ezekatelako gina edo gorako zerbait. Edo ez gaitu zelako maite euskalet. Osasunak bere kamiseta gorriarekin jokatuko du. Vale, bideia botako dut bitartez, bale? Oso ondo. Eta itzuli gara partidura. Nahi duzutenean, hasta dukezue. Guazen bada, partidan dia. Bai, orain, hasi gara Errealarekin, bere taldearekin, eta Ardo Beltza Osasunarekin, bere taldearekin erakutzeko duten maila guztia. Hemen, ez da egongo inongo mugarik. Beien kalitatean. El Sadarren gaude eta 2 beroketa partidu jokatu ondoren orain kopa ari dira jokatzen Ardo Beltza Ekaitzekin eta hasi garak bere partetik 2 minutu deramagu eta Osasunak aurre hartu nahi du, lehenengo erasoa ia lortu du. Baina Errealaren defentsak oso ondo aritu dira. Lapurtu du Barjak oraintxe bertan.
eta Abilak dauka orain kontrola, saiatzen ari da, bueno, zoratzen ari dira Errealeko defentsak, eta azkenean lortu dute baloia bere ganatzea. Silva Isaac ekin jokatzen, eta Ardo Beltza saiatu da, baina Errealak bere lehenengo erasoa prestatzen ari da. Eta gola. Eta lehenengo gola iritsi da, Errealak gola sartu du Elsadarren. Lehenengo porra jarri du, Juso Merinok, porra bat zazpi. Bueno, Bat zazpi. bidian guaz. Eskerrik asko, Merino. Bai, konfiantza guztiakin, Eskerri asko, Merino. Bai, zuk izan bertzen unoi. Joko eskampo. Esan berrago Merinokin Counter-Strikeren joatze dela desente txarra alabea, así que, bueno. Oina, eskerrik asko emateko modu egokiena. Bueno, Beltza, Lasto Txapelek dio animo zurekin topera doala. Zeinekin? Zurekin. Eskerrik asko Lasto. Ondo dago alde batek eta besteak ere zaleak izatea, txataren bestaldean. Bai, horrek ambientea ematen dio partidari. Eta azkeneko minutu hauetan baloia ez da ateratzen, ez da aldentzen Osasunaren atetik, eta hori albiste txarra da Nafarrentzat. Da, maitane. Baina, bueno, esan berra dago, azken txapela, Euskal Herriko txapela, irabazizuela Osasunak Realan kontran justo, eta bainik ez da hola, kasik bai, baina bainik ez da hola. Geldialdi ona egin du Osasunak, oraintxe bertan Errealaren erasoaren aurka, eta berriro libratu du, kornerra aterako du Errealak, Merinok, Kauen, baina gola sartu du Merinok. eutxiko diot. Merino honek, Zero, eta... La ley del ex, ez? Kauen, 0-2 markagailuan, 15 minutu pasa dira, partidua hasi den momentutik. Eta, beno, Osasuna berotzen ari dela dirudi. Noiz hasiko da partidua Nafarrentzat? Saimetane, badoaz. Badoaz, gol bat sartu beharko duzu behintzat, ezta? Bueno, Etxean. Bestela zaleak zelaira jaitsiko dira, eta orduan korrik egin beharko duzue. Kauen, behira, atezaina Nafarra eta horan ezin. Atezaina Nafarra izan da kontrariokoa propia puerta da gola? Bueno, partido, ideia oso filosofikoak ari gara lantzen hemen, ez dakit. Bai. Golaren Nafarra sartuik, ez? Merino. Da, metasea, dana Osasuna da, azkenian orduan. Dana Naparrak. Orduan berdin duz egiten duen, Ardo Beltzak, behak ja irazi du. Naparrak iraztu beti. Itean aitela, beti Naparrak irabaztu be. Bueno, guztiak Naparrak bagara, bai, hemen Naparrak irabaziko dute. Hogeigarren minutu. Bezlari, Nafarroak irola. Hirugarrena da, hostia. Ez dizut utziko. Hirugarren gola sartu du Errealak, Isakek sartu du 22. minutuan, eta uste dut oraintxe bertan Ardo Beltza eta Ekaitzen artean tentsioa sortzen ari dela, hirugarren partidu honetan. Eta botatzeit esku hartzeko mandua baino kauen to, niko... Beharrezko delakoz. Ez da beharrezkoa. Bueno, adierazi behar dugu hemen ez gaudela violentziaren alde, eta nahien artean bakea nahi dugula. Nahien artean bakizu. Ara, eta hoitzar da. Hor ez dakitia falta egon den, edo zer gertatu den, baina arbitroek ez dute ez eradierazi, eta berriro ere Errealak, Oiartzabalek dauka baloia. Oierrek lapurtu du Osasunarentzat, eta kanpora joan da, kornerra, Errealak botatako kornerra, eta ia, bai, kanpotik bota du baloia eta laugarren gola Errealarentzat. Beitiarra.
Toma. Hola ez. Guridik, okerrez banago, lehenengo gola guri direntzako, 0-4. Eta Elzadarren seriotasun asko armaietan. Eta Nafarrok egun hartu dute festa. Nik uste atzo gabetik daudela, eta orduan... Hori da. Baina denbora dakar. Epa, zuatzen bada. Bai, tiroi, Lasto txapelek dio, Kaiserrarekin hori ez dela gertatzen. Zeinekin? Kaiserrarekin. Kaixerrarekin. Zein dek kaizerra. Zehaztu barko dugu, zein den kaixerra. Bai. Osasunaren defentsak berandu iritsi dira, baina ez dira iritsi. Baina baloia kanpora joan denez, ez da golik sartu, eta hala ere, Erreala berriro ere eraso egin du. Gero estadistikak ikusi beharko ditugu, eta ikusi zenbat eraso egon diren bertan. Zelako estatistikak egon diren, ez da? Boin gontan, jipoiarra. Boin arte behintzat, baina gero. Osasunak arazoak izaten ari ditu, atera iristeko, eta iritsi den gutxietan orain bezala, defentsa ona aurkitu du aurrean. Kanpora bota du, atearen gainetik joan da baloia. Ondarruko Kaiserra, Iñigo Martínez, dio Lasto txapelek. Jauntxit gorena. Zenolako ez izena, Ondarruko Bueno. Ondarruko kaixerra. Horan esaten diote etxean, sukaldean sartzen danean, amak esaten dio, kontxo, kaixerra. Ondarruko kaixerra, hori esate ez du, Osea, alepitzaleek, Lasto. Ni lehen gadile, aitzetena. Bai, atletikekoak beti izan dira oso... Oso fantasmillak, ez zango jau. Bueno, bai, holako bat. Mamutxoak. Bai, Eta baita. imperio zalak. Hor basean bere garaian, Osoak. zea, fantasmitos, holako, Elauek. Bai, fantasmikosekoak, holako takon bat. Bueno, geotanian bezala da, daneti dago, Atletikeko jende natural asko, eskerra jende natural asko ona deken, ze bestela. Bueno, ekipaetan bezala, beti dago baten bat, aiziak beste alde batetik ematen jona, baina. Garra egorri aizi beste aldetik emate, nahi dela zarata gehien da. Bai, oidek, talata puta gehien ematen bai. Oidek. Bai, bueno. Jopa, Izan da, ez dakit, baina hor pixka elkarren aurketako talka hori oso karatzeka izan da. Bai, oso Oliver eta Benji, Bai, egia. Izan du. Asko egin du Ardo Beltzak oraintxe bertan bere atea babesten. Osasunaren tartea da oraintxe bertan, García baloiarekin bota du eta gelditu du atezainak. Bigarren saiakera bat, baina ez, defentsek hartu dute baloia eta berriro ere Erreala erasoaren biladoa. Isak baloiarekin, Opa! eta bai falta egin du Oierrek eta tarjeta Kartelik ez? ez du ikusiko txartelik. Nik uste laga izan da, Lageatu da zijoan jugalaria. Beira. Iepa! Bueno. Baloia gertu zean. Zelako sarrera egin duen Oierrek. Eta Kilometroa zen. 45. minutura iritsi gara, minutu bat gehiago gehituko da lehenengo zati honetan, beraz laster amaituko da. Eta bai, entzun dugu, eta oraintxe bertan atsedenaldia iritsi da, ikusi dugunez, badaude Elzadarren, Errealaren zale batzuk. Gol bat bakarrik, gol bat. Gol Ez bat. ba, 12 aldiz saiatu da, ez da Errealak eraso egiten, eta 5 aldiz egin du erasoa Ardo Beltza eta ekaitzen kontrolpean dagoen Osasuna. Zein izango da zuen estrategia orain atsedenaldiaren ostean, lagunok? Sekaitzek eskatzen dit mandoa, baina goendik ez ditut ziko. Nire estrategia izan da, guri azpeitiarra delantero jartzea. Eta ber,
Gogoratu behar dugu hasi gara Azpeitiarra dela eta logikoa denez, bere herriko jokalariak nahi ditu bere taldean. Hori da trukoa. No. Bai, Hola, ze nere. bestela basekik etxe iritsitakoan jaso ingo ikela. Eta Lasto Txapelek dio Ardo Beltzari, nire alde esan behar dut FIFAn penalti bat sartu nuela, hori ez da oso maiz ematen. Zorionak, esto. Eta horretaz aparte hortik daukagu troll edo bot bat, esan ez, wanna become famous? By followers! Bai. Oain Zozazko galdera kontakoa. teknikoa, beste twizlariai. Nik hori nola baneatzen dut? Ez dutela segura baneatzu bat jarri? Barra ban. Ah! Eta gero, Eta izena? bai, Vale, barra ban. Eta username nola ite... Ah, vale. Bueno, hasi gara, earkia ega. Lasto Txapelek dio trukoa dela Azkoitiarrik ez izatea taldean. Horire, bueno, nik bi hauzketo momentu honetan, así que ez da izpa. Vale, listo. Bota, fuera. Hola, Es que famous. ez dakien antzako nik uste dana dakila, baina Azpeiti eta Azkoiti dira herrikideak dira, esango nuke ondoan dauden herriak direla, baina elkarren arteko, hola, esango nuke pikea, ez? Pixka bat. Bai, Badola. bai. Ta tartean loiola do, eta orduan horrek pixka mugatzen dudana. Guri nola dan. Hoi da, Bueno, bai egin biri jau gebe. oidek. Okerrena da, zera, Marroio gabe. zuek pikia daukazu, baina okerrena da gero gaineako Euskal Herriak nazte ditula. Ja, bai. Literalki, Bai. Txanei hori digen klasien, ez esate jo, izer txan, azpeitiarra o askoitiarra? Ze, claro, azpeitiarra da askoitiarra daude, da hori digen ez gaituzte distingitzen geure artien, así que... Oi, ba, Hau- ez dek zaila, Ez egit, Hola, a ber. Ja, iretzat igual, ez, baino... Bai, a ber, netzan, antzeko hitz zue, baino Azpeiti je eta Azkoiti xedek, ez? Bai, Orduan, dudik ez. horrekin bakarrik ja jakin berko... Bueno, igual Bueno, nik oituten itxokelako, baino. Ja, ni esan berrazukeat, familia herria baino askoitiarra zukeatela. Bai, gehola Así que- izateke, geho Azpeitiarrak neska Azkoitiarra botatzea eta o mutila, Bai, eta alderantziz, bai. kontrako Ni herritan mestizo, beti bestian da jutek ez egiteken a liarla o lo que sea, baino, Bai. Pulpgitar Azkoitiarra da, Lasto Txapel, bai. Tibalt Bai. jauna, gure ogilaria. Bo, ez ez hautzen baino, osea, behan bideoek eta guztetxeat eta. Bai, Azkoitiarra, Askoitiarra. Azkoitiarra, bea. kolonizazio- Azkoitixeko, bai, oida. Kolonizazio estrategiak dituzue Azkoitia. Bai, eta oida, Azpeitian. elkarre inbaditzen saiatzen nahi dira. Gero Gasteiz Bilbota retreteta dago. Bai. Osasuna galtzen ari da bere zelaian, 0-5 Realaren aurka, 60. minutuan gaude eta atsedenaldiaren ostean zelaiak aldatu dira. Eta oraintxe bertan Osasunak baloia berreskuratu du, baina saiatu da Aranbarri baloia kentzen eta horari dira, bata bestearen aurka saiatzen. Barjak jolasten du orain, Torresek Osasunarentzat bota du erasoa eta gelditu du Errealeko atezainak. Eta modurik. Bain, leheno, bigarren partian hartu dio nik pixka bat hasi garai, neurria, baina bain berak hartu dit earki. Beira, ja. Trufatzeta eta guzi, jepa. Nik uste, Oleno- hasi leno- gara Ralakin joazta igota dagoela, bere Bai, ekipoakin. hasi Hasi, nau. oidek, hasita. Leheno gila esan biharren partidu larri bili nau, hasi eran. Ekaitze hartu arte. Eta Bueno, Lasto Txapelek dio, Gasteizen dauden bilbotarrak ezin atera dabiltzalako dira bizi Gasteizen. Lasto Txapel ez zaitez konfunditu, Gasteizen Bilbon baino hobeto bizi gara. Gian ez gara hainbeste divertitzen, baina parke asko ditugu, Green Capital gara. Bai, eta rotondak eba, ja? Rotondak bai. egia Kapital. Ez da esan, mitua.
Ez da Egia mitoa. esan rotonda asko ditugu egia da, baina oso erabilgarriak dira. Bilbon galtzen bazara, Bilboko beste puntaraino joan barko zara, buelta emateko. Gasteizen hori ez da gertatzen. Osasunak berriro bota du, eta kanpoan amaitu du baloiak. Kornerra, Torresek aterako duena. Eta Modric, Ez, Ah. Reala defentsan oso gogorrari da, ez dio aukerarik ematen nia, golak sartzeko. Eta ardo beltza kinkalarria, momentu honetan, gol bat lortzeko aldera. 72. minutua gara, beraz, gol bat sartu nahi badu Osasunak bere zaleen aurrean, gehiago zaituko, Iepa! eta ia lortu du oraintxe bertan ardo beltzak gola sartzea. Bitartean, ikaitz, txintxo atzean, Eba turguri di beste behin. Luzea. Hirurogeita malaugarren minutua, Budimir ari da baloiarekin, Torresi pasa dio. Ardo beltza eraso aleginak egiten ditu, baina berriro ere defentsak gelditu du. Aterako dute txutea dauka Torresek. Eta gelditu du Silbak. Silbak izan da, ez. Gelditu dute zainak. Alaba da, zera, penaltia. Bai. Bai. Alantzari gabe. Lasto txapelek jarri du urentxe bertan. Bizkaian metroa daukagu. Erdia soilik falta zaigu metro eta erdiko distantzia izateko. Arrasei guztia lasto txapel bai. Bueno, oin Donostin ez aldia egiten, no? Zehose egitu bintzet. Bai, zuluak eta txikizioa Bai. raien die, bai. Ai, Txikizia, bai. Bai. Da, nahiko polemika egon da, ez? Zuluak arretera gero itxe, bai, hori, bai. eta... Nik ez egit, Donosti baten metro bat, Zertako, este baina, gorren bueno. handila eta autobusekin nahiko ondo elkartuta zitxaren ba, baina, bueno. Egon guek, sose atzetikan. Txea, pa. Bai. 10 minutu norgehiagoka amaitzeko, 0-5, eta Osasunak jarraitzen du Erasoan, punturik gehitu gabe. Daramagu bai, azkeneko minututan, hainbat eraso ikusi ditugu Osasunaren partetik, baina oso garesti dago gola gaur elzadarren, Gutako bai. Hala eta guztiz ere, aipatu behar dugu momentuz Ardobeltzak egin dituen defentsak, utzi usten ari diren markagailua, 3 partidetan hoberena dela momentuz. Zer gertatu da? Jo, berriz. Zea produzion Partida error. amaitu da. bueno, kartela jarriko deu, arazo teknikoena, eta listo. Ze orden tablas. Nabatxe bukatzeko penalti batzuk bukatu. Ba, eske penalti batzu betzea joatzi aldoen, hola eta hola. Hori da, penalti batzuk egin ditzakegu edo bestela nahiago baduzue partidu motz bat jokatu, ez dakit nola ikusten duzuen. Hori 0-5 zen markagailua, beraz hortik hartu dezakegu eta 2 minutukoa. Venga, egingo dugu hori, 2 minutuko... Ba, ina zuena. Penaltia. Penaltiek joatzeko... Osea, 90 minutu joain berdi, bai, bai. Hoi da. Ba, kokatuko dugu hori da, 2 minututxuko bi izati, eta 0-5 hasita. Beraz, gehitzen duguna izango da 0-5 horri gehitzeko. Bueno, edo ez. Jarri dutzea partida harinago joateko. Osa, harinago eta 2 minututan pasatzeko. Bueno, prest gaude honetarako, Osasuna eta Reala prest zaudete. Hori da leheno komentetuguna FIFA 21, azken aldi honetan FIFA 22 irterekin pixka bat bugeatuta gelditu dela, hori komentatu dugu Ardobeltzak, eta justu hasiera gertatu zaigu, eta ontxe justu bukaeran baita ere. Baina, bueno, zuzeneko kontua dira, eta aurrera joango gara. Eta gero harremanetan jarriko naiz Electronic sartzekin, eta esango dia ze fundamentu den hau. Honela ezin dugula. Ezin ditugu zuzenekoak egin. Erraiazu ezagutzezula Alaveseko presidentea. Hori da, esango diot. Kontuz, kere jeta ezaguna dugula. Kontaktua gilezula.
Bai. Maketo irratiak errai bat egin digu. Eskerrik asko, Maketo irratia. Justorain bukatzear gaudela, baina eskerrik asko. Eta ongi etorriak. Izen kuriosua, Maketo irratia. Bai, orain dela gutxi hasi dira Twitchen emititzen, euskaraz, eta ongi etorria eman diegu. Bueno, errealaren aleginak erasoan, eta ondo gelditu du Osasunak. Ikusiko dugu ia golen bat daukagun mini partidu honetan. Osasuna bintzat gol bat sartzea, no da, horrezko gol txiki hori. Hori da. Eta horrekin denak kontentu. Bueno, erdizka. Hori ezakitia falta bat egon den, baina arbitroek ez dute ikusi. Osasunak lortu du baloia hartzea, eta bueno, ikusiko dugu ia lehenengo erasoa mini partidu motzonetan, Abila baloiarekin, bota du Budimirrek, baina Errealeko atezainak gelditu egin du. Isak baloiarekin, korrika eta bakarrik. Karra, Isak. Orain bai, falta izan da? Penalti. Penaltia. Kaixo, ate, eta hartzaleon. Penalti jo saltzen dituzten nahi guzi. Betu penalti, hoxe, penalti. Hoi da, hor da. Bueno, gaurko egunean Osasuneko oier ari da nahiko gogor jolasten, ez da? Bai. Errealaren lehenengo gola penalti honetan Oiartzabalek sartu duena. 28. minutuan, 0-1, hau da 0-6. Herrik asko maitane. Kaixo, arkekuso, eta ongetorri bueltan. Zergatik, erralako la sartu dulako? Lasai. Danak naparrak, era, azkenian, tranquil. Azkoitikoak edo azpeitikoak izan, guztian naparrak, ez da premaik. Hori da. Hashtag egin beharko dugu. Ni hain naiz pentsatzen, oain hori komentatu dela, inberdeula da, beste FIFAnez, beste ekirol bat hautatu, edo zein, ez, League of Legends, igual dit, bestia nola da, kotxearena, Rocket League eolako bat, eta askoiti azpeitiko pikea egin. Eta horrekin zanjatu, dana. Jendi zeuru daola, Bai, ez horregatik, eta osana izango ban, komentarista bat azpeitiarra, eta bestia askoitiarra, eta bueno, parre. Bueno, eta txartel gorria, oierrentzat kalera doala. Ez dakit aldaketak egiteko aukera izango den, edo... Bai, ez da? Gorria baldin baukez egin got. Ordan, bueno. Oier kalera joan da. Aukera eskarnezak beste defentsa bat, dinean. Atxeden aldira iristear gaude, eta ondo gelditu du baloia. Arkakuso bihotza hausi zailo, oier kanporatu izan delako, Zelako izaztea. Zelako gara txarra. 2 minutu gehiago ditugu partida amaitzeko, komentatu dugun bezala, akatz, bueno, eraso tekniko baten ondorioz hasi behar izan dugu, eta 0-1 horri beste 0-5 gehitu behar diogu, beraz 0-6 da benetako markagailua. 0-1 ongi dago. Bai, 0-1 utzi, bai. Animatuko dugu Ardo Beltza, gol bat bilatzeko, lortzeko, baina, bai, Erreala eta Xigara, gure jokalari azpeitiarra, oso indartsu ibili da gaurko egunean, eta 3 partidak irabaziko dituela dirudi. Ez bada ezer berezia, ez bazaigu jainko agertzen hemen. Eta Francisco Javier pitxatuko du. Oida, gaur, gaina esala horren eguna, aprotxatu behar da. Iepa! Osasunaren, eta! Iadiz botatu Osasunak atera, eta bitan ez du lortu. Kornerra daukagu orain, Abilak botatakoa. Erreala berriro ere korrika, eta defentsak, Osasunako defentsak atzetik. Ikusiko dugu ia aurreratzen den. Bueno, iritsi dira defentsak bai, baina zelako erregateak ari gara ikusten. Zertiaz. Eskerrak, Osasunako... Januzak magioa egi. Januzak aprotxen berri egi.
Bistan da. Por cierto, hor azkoikien eta ez da komentatzen ze legendarioa den pub gitarren jarroia. Pub Gitarren jarroie? Ez da hitz egiten horri buruz, inguru Pues, batean. ni gutxi egitu ya dengoz. Baina ojo, Ni azken aldien, ikasteko eta behan elkarrizketa eta jartxeat eta... Ze? Baizea, penaltia beste behin, nork egin du? A ver, errepika peta ikusi behar. Atezainak, baizea! Oleo gure honitxoan ikusten, zera, Andoni oiok, zitzea nolan, Andoni horrekin elkarrizketi da brutala egi. Bai. Bai. Penaltia, Errealarentzat Oiarzabalek botako du. Eta gola sortu duz, 0-2 partidatxo honetan, 0-6 markagailu osoan. Hola ez. Diot, bi penalti, bat gutxigo... Iritsi gara bukaerara, minututxo bat daukagu ere, partida amaitu baino lehen, eta Erreala baloiaren kontrolpean dago, beraz, Osasunak partidua amaituko du, norgehiagoka amaituko du, tantorik golik gehitu gabe. Eta amaitu da norgehiagoka, 0-6 irabazi du El Sadarren Errealak, zorionak hasi gara. Zer moduz nola sentitzen zara, garaipen honen ostean. Kerri asko, ondo, egite zan denbora harrapase du. Biharren partidu iztu izen da, baina bueno, ondo. Begira, Rival digno esango dugu. Rival digno. Zer ezan, Bueno, Ardo Beltza, nola Rival sentitzen zarete, 3 partidu galdu dituzue, bata bestearen atzetik. Hortxonga, gertu, bineon, ez da azken momentun eskapatu zaigu. Ez sufritu bastante, hasi garak eman digu sekulako astindua, batez ekaitzi. Da... Baina, bai, arki da, eta, bueno, gauzak inituna tarteka kontra, litikekin ezin, eta azken partia honetan ere, bere jokalekin eta guridikin, pini bilia, oso. Lasto txapelek dio, Ardo Beltzentzun, zuzara txapeldun, salek bihotzean zaituzte, Ardo Beltza. Eskerrik asko Lasto. Honekin amaiera emango diogu gaurko FIFA 21 erakustaldi honi, gogoratuko duzenez, Euskal Herria Kirolak, elkarteak, antolatutako txapela eta babestutako erakustaldi honetan, eskerrak eman nahi dizkiogu, gure babesleari, eta, pasa zaitezte beraien webunetik, eta bota begirada bat, irubebikoitza.ehkirola.eu zen, daukazue beraien webunea. Eskerrik asko Ardo Beltza eta hasi gara, ondo pasatu duzue gaurko arratzalde honetan? Bai. Ondo, oso ondo. Parreatzu daitu bentzet. Bai. Golak ere jaso baino, bai, gustura. Ondo pasatzea, euskaraz aritzea, hori zen gure helburua, ez da, kirol virtualeko arratzalde honetan. Posten gara ondo pasatu izanaz, espero dugu gure txatean zaudeten horiek ere disfrutatu izanaz, ikuskizun honetan, gola asko ikusi ditugu, agian ez bi partetatik, baina behintzat ondo pasa dugu. Eta, mila esker ere Gar Infernuri, egindako errealizazio lanagatik, eta eskerrik asko guztioi esan bezala, pasatu zaretenak, ikusten ari zaretenak, eta hemen amaiera emango diogu gaurko saioari, izteko ikusiko dugu berriro ere EH Kirolak prestatu duen bideo hau, eta, zerbait gaineratu nahi duzue, ondo pasa duzue? Bai, primeran, gaineratu ez, baina oso gustura, mila esker txigara, partian honetan egoteagatik, jipoia matearrene bai, eta oso gustura. Lasto txapelek dio, Jose Luanaia falta zitzaiola, Ardo Beltzari motibatzeko. Egia, hoi izan da klabea. Nik uste tor da problema, ez tekila ire anaian problema, izik eta Jose Luanaiaken txutea, ez da? Hoi da. Hoi eukita, esia baziko genuke, baina hoi dopatzea da, ez da, orduan... Ez litzateke fair play izango, ez da? Hoi da. Beste baterako musika jarri beharko dugu, ondoan guk ere motibatzeko, eta festa giro hau hori azpimarratzeko.
Eskerrik asko guztioi eta hemen agur esango dizuegu gaurko egunean. Eskerrik asko Gamer Hauntziaren kanaletik pasatzeagatik eta hurrengora arte. Agur! Venga, gerarte!